Bueno, oso kontulari izan gure amama, gogoratzen naz gaztetan da, inoze bazkaltzen edo eta, nik ez da gure hori edo ez da mata. Ez da huela ona, zuen nesazoin arropa bagenduz gokonek. Oiza, ardizain pute ginen nien, harto errebuta bat zauzkoen, harto errebuti hartu. Daurda izati bat poltsikuen, da oize da, beizen hankasuetan gure eranda. Arrapa bagendu nazukonek, zuen sasoien, neguen da, gonabarrenak isotzago gortute, ardizain. Eta eurek ardiek azibiten ziren ordo noizen. Da, esate eban, zagarra eukite bela asko, da Bilbora zagar saltzen asto birekin. Aztien viaje bi. Oinez, astoagaz, Bilbora. Da, bueltan, ez dakit nun izango zan, Uraska. Esate eban, Uraskako Paulo, babak egozite bueltarako epintxotza zela, eta han jaten eben. bazkaldu, Uraskako Paulo gitarri jota eure dantzan.